2024. urtea, urte oparoa izan da, Oarsoaldea Garapen Agentzia osatzen dugun guztiontzat. Ekinbide asko, proiektu asko eta zerbitzu asko martxan egon dira. Guztion gainetik nahi nuke aipatu hurrengo urteetan gure jardueraren erreferentzia izango den plan estrategiko berria. Egia da, azken urteotan testuinguru ekonomikoa eta baita ere gure gizartearen testuingurua goitibera eraldatzen ari dela eta horrek eskatzen zigun erreferentzi marko berri bat egitea. Eta horregatik joan den urtearen bukaeran martxan jarri genuen plan estrategiko berri honen gogoeta prozesua. Uste dugu 2025. urtearen bukaeran bukatuko degula eta hurrengo urtei begirako erreferentzi marko berria osatuta izango dugula. Berrikuntza, gizarte oreka eta lurralde oreka izan dira gure jarduerak gidatu duten balioak. Balio horiek osatzen duten testuinguru horren baitan guk garatu ditugu gure zerbitzuak, gure ekinbideak eta gure proiektuak. Besteak beste, honako hauek goraipatuko nituzke. Erronka demografikoa, digitala eta ekologikoa. Inklusioa, ekonomiarekin loturiko apostu berriak. Enpleguan eta langabezian gertatzen ari diren aldaketa guztiak. Hiri biziberritzea eta energia eraginkortasuna. Eta azkenik kultura eta hizkuntz aniztasuna. 2024ko mugarririk garrantzitsuena dudarik gabe Oarsolan enplegu eta berrikuntzarako zentroaren irekiera izan da. Oarsolanen irekierak ohizko enplegu zerbitzuak emateaz gain, alor honetara zuzentzen garen eragileak elkartzeko aukera ematen digu, guztion artean inklusio prozesuak hobetzeko estrategiak eta egitasmoak definitzeko. Eta honetarako ekosistema hau bultzatzeko aukera paregabea ematen digu. Berrikuntza zentro honek Euskadi mailan aurrekaririk ez duenak gure erreferentaltasuna indartu du eta enplegu eta inklusio alorrean proiektu berritzaileak martxan jartzeko aukera ere eman digu. Berrikuntzaren bide honetan 2024an martxan jarri ditugun 4 egitasmo azpimarratuko nituzke. W proiektua, paperik gabeko atzerritarren erregularizazioa helburu duena. Baserri berri mugaz gaindiko proiektua, baserrien ondarea mantendu eta arautzgintza tradizionalaren profila lantzea helburu duena. Oarso sarea proiektua, sistemen arteko koordinaziorako akonpainamendu eredu bat lantzea helburu duena. Eta azkenik, lan duina zaintza duina proiektua, zaintzaren esparruan hausnarketa bat egin eta etxeko lan zerbitzuaren indartzea eta zabaltzea helburu duen. Hauetaz gain, eskualdeko inklusio sarea osatzen dugun entitateen artean diseinatu eta elkarlanean kudeatutako proiektuak ere ezinaztu genitzazke, eta honekin lotuta urrian ospatu zen Oarsoaldeko lehenengo inklusio jardunaldia. Urteroa kudeatzen ditugun lanerako prestakuntza ikastaroak, kolektibo zahargarriei zuzenduriko auzolan programak eta ereiten tailer okupazionalaren planteamendu berria ere aipatuko nituzke. Eta jakina, badia berri insertzio enpresaren lanare azpimarratuko nuke. Eskualdeko udalek kolektibo zahargarrien laneratzea eta gizarteratzea bermatzeko duten tresna nagusienetakoa baita. Urteko mugarri garrantzitsuenak aipatzekotan eta nomaitetik hastearren aipatuko nuke martxoan egintzen Enpate Ekonomiaren 4. edizioa. Edizio horrek talentua izan zuen mintzagai. Bestetik, soziolinguistika klusterrarekin kirol klubetako euskararen erabileraren neurketa egin genuen 2024an eta neurketa horren ondorioz etorri da kirol klubetan euskara sustatzeko egitasmo berria. Hirugarrenik aipatu nahi nuke Euskara Batzordetik aliantza berriak bilatzeko egin dugun ahalegina eta egin dugun lana, bai Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, bai Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu-ordetzarekin, bai beste hainbat udalekin eta beste hainbat garapen agentzia eta mankomunitateekin. Hortik etorri da adibidez Bergarako Lanmunduko Foroaren sorrera eta beste hainbat ekimen bateratu. Azkenik, ez nuke aipatu gabe utzi nahi, azaroan izan baldin bazen ere, eskualdeko oinarriren batzordea eratu zuten 4 udalek Oarsoaldearen baitan.
2024an hiriberriztapen mugikortasun eta energia arloak hainbat erronkari aurre egin die, eta hiru zatitan banatuko nituzke. Alde batetik, birgaitze bulegoarekin eta hiriberriztapenarekin lotutakoak daude diru laguntzak, Eusko Jaurlaritzatik diru laguntza arruntak ematen ditugunak, eta hauen kudeaketa eta aholkularitza birgaitze bulegotik ematen duguna. Beste alde batetik, Next Generationeko diru laguntzak ere baditugu, eta bertan kudeaketa prozesu osoa eramaten dugu aurrera. Eta horrez gain, bai baditugu bi auzoetan lanak eginak. Bi auzo birgaitzen ari gea eskualde mailan, Errenteriko Beraun auzoan eta Pasaiako Andonagi auzoan, eta prozesu horietan ere parte hartu dugu. Guzti honek, azken finean eskualdeko herritarren bizi kalitatea hobetzeko pausoak ematen laguntzen dugu. Bestalde, mugikortasun arloan ere, bi proiektu garrantzitsuetan parte hartu dugu aurtengo urte honetan. Alde batetik, Donostialdeako erregimen bereziko zonaldearen sorreran parte hartu dugu, taxilariekin, eskualdeko taxilariekin, eta bestalde, mugikortasun jasangarriaren arloan, ibilbide horri baten, hasierako diseinu batean, aurrera pausoak ematen ibili gea. Azkenik, energia eta klima planarekin aurrera jarraitu dugu, eta bertan, bi proiektu esanguratsuenak izango lirateke alde batetik ibiltaria bihurtu dugun energia bulegoa. Bertan herritarrei energia kontsumoaren inguruan, prezioen inguruan eta dituzten diru laguntzen inguruan aholkularitza eman diegu herritarrei eta bereziki zaurgarrien taldean dauden herritarrei, eta bestalde Eskor proiektua daukagu. Bertan, naturan oinarritutako soluzioak erabiliz, aldaketa klimatikoaren aurrean, gure eskualdea erresilienteagoa bihurtu nahi bai dugu. Turismo arloan 2024 urtean izan dugu mugarri nagusienetako bat marketing plana izan da. Eta honek lagundu digu pixkat gure eskualdearen posizionamendu turistikoa definitzen. Horrela, 3 ardatz bereizgarri definitu ditugu eskualdearen posizionamendu turistikoan: itsas kultura edo itsas ondarea, natura eta eskaintza kulturala. Eta beste alde batetik, Arditurri bide berdea, eskualdeko zeharkako ardatz gisa, eskualdeko 4 herriak batzen dituelako eta aipatutako 3 ardatz horien lotura egiten dulako. Eta hau guztia gure kokapen estrategikoa kontuan hartuta, hau da Donostia eta iparralde artean kokatua gaudela kontuan hartuta. Eta orain datozen urteetarako erronka potolo bat daukagu, hau guztia komunikatzea eta batez ere bultzatu nahi dugun turismo eredu jasangarri horrekin uztartzea. Hau da, gure identitateari eutsiz eta bisitarien eta herritarren arteko bizikidetzan oreka bat bermatuz. Digitalizazioaren arloan ere pausu garrantzitsuak eman ditugu, eta zentzu honetan Cicerone autogidatze sistema berritzen ari gara. Eskualde osoan 37 interes puntu definitu ditugu oraingoz, eta puntu horietarako edukia sortu dugu 4 hizkuntzetan. Bai audioak, testuak, irudi eta bideoak. Eta ideia da, bisitariak edozein momentutan, QR sistema baten bidez, interes puntu bakoitzari buruzko informazioa eskuratzea erabat doan eta bere mugikorraren bidez. Agustinak abian jartzea eta inauguratzea mugarri izan zen 2024an eskualdeak kultura eta sormen industrien alde egindako apostu estrategikoan izan zuen jauzi kualitatiboagatik. Proiektu honen bidez, erreferentziazko eragile gisa ikusarazi nahi dugu gure burua. Sektorean jarduera ekonomiko iraunkorra sustatzeko eta gizartea sormenetik eta kulturaren bidez eraldatzen laguntzeko. 2024an, enpresa berritzaileagoak, jasangarriagoak eta erakargarriagoak sustatzeko diagnostiko eta orientazio zerbitzu individual bat eskaini dugu OLAG proiektuaren bidez, gure enpresen lehiakortasuna hobetzen laguntzeko. Informazioa erregistratu eta lurralde inteligentziako espazio batean aztertu da.
eta plangintza estrategikoko eta kudeaketako jarduerei balioa ematea eta lurraldea dinamizatzeko ekimenak sustatzea du helburu. Hori dela eta, lortutako informaziotik, eskualdeko enpresen jasangarritasuna ebaluatu da eragin ekonomiko, digital, sozial eta ingurumenekoaren 3 ikuspegitatik. Aztertutako enpresek balorazio hobea egin dute alderdi ekonomiko digitalari dagokionez. Eta hobetzeko gomendioak berriz beste 2 ardatzetan zentratu dira. Ingurumen eta energia ardatzak lortzen du oro har, baloraziorik txarrena. Horregatik, urte honetan bertan eta energia eta ingurumen arloaren barruan esku hartzea biratu bigarren proiektu batekin osatu da. Proiektu horrekin, 30 enpresaren heldutasun maila ezagutu da eta zirkulartasunaren eremuko ibilbide orri bat zehaztu zaie. 2024an ekonomia urdinaren poloa ardatz estrategiko gisa sendotzen ari da. Itsas jasangarritasunarekin eta berrikuntzarekin dugun konpromisoa indartzen ari da. Eta agentziak astirekin eta portu agintaritzarekin duen lankidetza esparrua indartzen ari da. Kontsumo arloan 2024an izandako gertara importanteena nik izango nuke izan zela Euskal Herriko kontsumitzaileen eta erabiltzaileen estatuto berrie martxan jarri zela. Beste gauzen artean, estatuto berri honek kontsumo bulegoen funtzioak handitu egin ditu eta bitartekaritza lanak ekeko aukera funtzioa ematen digu. Lehen ere egiten genituen reklamazioak tramitatzen genituen, baina berez ez zen gure funtziotako bat. Baina aldiz, dekretu berri honekin izango da gure funtzio bat. Hau guretzako oso importantea da, kontsumo bulegoetan egiten duen lana balio jartzen duelako eta jaurlaritzak gugan duen konfidantza erakusten duelako. Eta konfidantza hori bulegoetan lortzen dien emaitza honen ondorioa izango da noski. Kontsumo arazoak dituzten pertsonek eta beren eskubidek edo interesak defendatu nahi dituzten erabiltzaileek edo kontsumitzaileek oso modu errexen indezakete kontsumo bulegoetan. Bide judizialea joan behar izan gabe. Orduan, alde batetik, erabiltzaileek o kontsumitzaileek reklamazioak egiteko bidea errestu etxe zaie, eta aldi beren gustuan duten lan karga arintzen laguntzen du honek. Joan den urtean, 1506 eskaera izan genituen, hoitatik 236 reklamazioak izan ziren, eta tramitatu genituen reklamazioen 169 erreklamatzailearen aldeko emaitza izan zuten. Gure ustez oso emaitza ona da eta gure lanaren eraginkortasuna erakusten du. Pentsatzen dugu emaitza on horiengatiken etorri dela jaurlaritzak hartu duen erabakie. Lehen esan duten bezala, hori guretzako oso importantea da, balio ematen diolako gure lanari. Ikusi ditugun ekintza guzti horiek gauzatu ahal izateko, gure gobernantza ereduaren indartzea oso garrantzitsua izango da. Batetik goraipatuko nuke, eskualdeko gobernantza eredua goitibera indartu dela eta hurrengo urteetan ere oso garrantzitsua izango dela. Batez ere berrikuntzarekin loturiko eragileekin daukagun harremana, Lanbide Heziketa zentroak eta zentro teknologikoak, eta baita ere inklusioarekin loturiko eragileen ekosistema. Eskualdeko inklusio mailan 24 eragiletik gora parte hartzen dutelako. Bestetik, Aldundiarekin eraikitzen ari garen gobernantza eredu berriak urrats garrantzitsuak eman ditu 2024 urtean. Eta iparra jarri digu hurrengo urtei begira. Lehenengo aldiz, Aldundia eta Garapen Agentzien arteko harremana lankidetza hitzarmenen bidez garatuko da eta ez deialdien bidez. Bukatzeko esan behar da 2024 urtean hasi dela lantzen enplegu lege berriaren garapena. Benetan garrantzitsua izango dena hurrengo urteetan, baina ja aurten hasi da eraldatzen, hasi da garatzen. Horrek suposatuko du etorkizunean hemendikan aurrera enplegu ekimenetarako oinarri nagusia
ja ez dela izango, lanbideen deialdiak ez direla izango, baizik eta gehien bat izango dela eskualdean gauzatuko dugun eskualdeko enplegu plana. Horrek udalei eta bere tresna diren garapen agentziei izugarrizko protagonismoa emango dira.